Bai, ondo entzuten da. Bai. Ea, hau sustu ba. Bale, ba. Giza baliabideen zuzendari, idazle, Eusko Ikaskuntzako lehendakari, noiz egiten duzulo? Lo gutxi egiten dut, baina badirudi ondo egiten dudala, ze hurrengo egunean berriro aurrera egiten dut. Ardurak hartu eta segi aurrera, masterra sortzea bururatu zaizu. Noiz? Bueno, arduren inguruan ez, baina bai master bat edo beste sortua naiz eta beti aurrera egiteko gogoarekin eta kasu honetan komunikazioaren inguruan. Zuenean dena da serioa, transzendentala, bulego berriarekin gertutasuna sustatu nahi duzue. Bueno, gurean ez da dana serioa, gurean da sakona, esango nukena. Hau da, ezagutu beharko genukeena eta ezagutzera heltzen garen horri transmititzen saiatzen garena. Hori ez da hain serioa. Eta askotariko jakintza arloko bazkide berritsuen beldur dira bertako langileak. Bueno, behar bada barre egiteko izango da, baina egia da ikasi behar dugula noiz hitz egin behar dugun eta zenbat hitz egin behar dugun jakiten, besteek ere, eurek ere hitz egiteko aukera izan dezaten. Bai? Galdera xelebreak,